Letizia Tarruel. Nor da eta nondik deitor. Letizia Tarruel Madrilen jaioa da. 1981 eta atomo ultrahotzen zein simulazio kuantikoaren arloun nabarmendu den fisikaria. Madrilen eta Parisen ikasi zuen, 2008an doktoretza eskuratu eta ETH Zurichen postdoktoratua egin zuen. Ikerketa ibilbidea Espainian. 2013an ICFON jasi zen, non gas kuantiko ultrahotzen taldea sortu eta zuzentzen duen, eta 2022tik ICREako ikertzailea ere bada. Nagusietako bat Espainiako Lehenbose. Aitorpenak eta eragina. Sari garrantzitsuak jaso ditu, eta gaur egun Europan simulazio kuantikoaren eta atomo ultrahotzen ikerketan aitzindari da. Adibidez, L'Oreal UNESCO, RSEF, Ramón y Cajal eta ERC Consolidator.